Bueno, gaur haitu geha Orioko ikastolan, alde batetik Orioko ikastolan egin deten, hasi gendun, asmatu gendun proiektuaz, kantagintza zen, helburu nagusia, ardatza proiektu horrena, eta ze ibilbide egin dugun 2006an edo hasi ginenetik gaur egunera arte. Hor izan dira hainbat bilduma bat ere egin dugu, kantu tradizionalen bilduma bat, nolabait ere Geronek moldatutakoa, eta esan daiteke gailurra edo ibilbide horren gailurretako bat izan duzala ikastolen elkartea gonbidatu gintunean beren kurso inaugurak eta ekitaldi horretara 2010an irailean. Bigarrenez, zaitu gera nire musikari ibilbideaz, eta hor zein izan diran, nire atalak ez da, alde batetik Benitorekin egiten duten lana, eta bestetik ere nire ibilbidea, nire diskogintza, nola bakarka, eta bakoitzetan sartu ditudan hainbat kantek ere zerresana eman digute. Eta hirugarrenez, kantaita saioaz, irrat saioa 1985an edo hasi nuen Euskadi Irratian, eta 11 urtez edo irauntzuen antenan, eta beraz horrek izan duzun bere atza, esan daiteke utzi zula, eta nahi izan dute pixkat hortaz hitz egitea. Ekarri ditugu hemen hainbat musika, nire ibilbide hortan ere adierazgarrik izan direnak, bai atal hoietan, atal bakoitzean adierazgarri izan direnak, eta hoixe izan da guztia. Gaurko saioan, batez ere memoria historikoaren inguruan jardun geha, eta batez ere ikusi dugu, bai Europan eta bai Euskal Herrian ere, hiru joera edo hiru representazio bidez berdin daudela. Lehenik eta ben, ikusten duguna da, azken urtetan, globalizazioaren eraginez, erreferentzia puntuak galdu ditugula, bai espazio eta bai denboraren baitan, eta memoria historikoa baliatzen dugula, helduleku simbolikoak iragana eta orainaldia biak elkar lotzeko. Beraz, aztertu ditugu, lehenik eta behin, 20. mendeko gatazken inguruko memoria historikoa, azken batean, hainbat eta hainbat gatazka edo marginatutako kolektibo bizi izan dialako 20. mendean, eta goendikan gatazka horiek osatu gabe daudelako, edo horiei buruzko narratioa edo errelatoak, oraindik ere konfliktiboak dialako. Bigarren goz ikusi duguna da, identitate lokalen indartze bat edo ematen ari dela azken urtetan, lehen modernizazio garaian etorkizunari begira baldin bat zeuden gizarteak, gaur egun geroz eta gehiago iraganari begira gaudela, eta hainbat tradizio bersortzen edo berrasmatzen ari diala, ezta? Dantza sokaen kasua izan liteke, eta azken agerpidea pixkat ikusi duguna izan da identitate nazionalekin lotutakoa. Eta horren kasua Amaiurko gaztelua eta Nafarroko erresumako gazteluena izan da. Eta ikusi duguna da, batez ere oso eztabaidagarriak diala, besteak beste identitate nazional horiek oso erlazionatuta daudelako proiektu politikoekin eta eta askotan evidentzia historikorik gabeko representazio moduak sortzen dialako. Gaurko hitzaldian saiatu naiz erakusten leku izenek eta daukaten garrantzia. Leku izenak gizarteratzeak ze beste gauza kontatzen dizkigun, eta Zumaiako adibideak hartuta, kontatu die nola esate baterako mapa toponimiko bat atera genuen, liburu bat ondoren, baina badiala beste jarduera asko laguntzen digutenak leku izenak edatzen eta horien atzean dagoena eta irakasten. Esate baterako aldizkarietan eta reportajeak egitea, errotulua jartzea etxeetan esate baterako, ikastetxeetan lan handia egin daitekeela, baina baita beste erabatea ere, esate baterako kupelei sagardotegian eta mendien izena jarrita edo iturrietan jartzen baldin bada iturrien izena eta ez no potable edo ez edangarria bakarrik, lortuko dugula izen horiek zabaltzea. Eta izen horien atzean daudela historiak, historioak, garai bateko bizibideak, oiturak, mila gauza daudela, eta hori adierazten saiatu naiz hemengo ikasleei.
Badaude beste aukera batzuk, horiek bultzatzeko, internetek eta asko zabaldu digu alor hori, esate baterako bilatzaileak, argazkiak eta beste euskarri oso politia da gauzak jartzeko eta saia gaitezen horiek erabiltzen.